jarri diogun titulua edo, udalerri lagunkoen baten alde jabe eredugarria nahi dut, konpromiso hartuko duzu, ba, hoiek dira hiru helburu nagusiak, ez? Batetik, ba, bueno, konbibentzion bat edo txakurra dakaten pertsona eta ez dakatenen artean sortu daitezkeen, ba, konflikto edo gatazka horietan, ba, zer egin dezakegun, ez? Ba, konbibentzio hori hobetzeko, ze azkenen, ba, bueno, ba, txakurrekin kalean konbibentu behar dugu, nahiz eta txakurra uki duzu, ez? Eta horretako zer da garrantzitsua, ba, bueno, ba, jabeak eredugarriak esatea, ez? Zer da jabe eredugarri bat? Ba, bueno, ba, pixkat, ba, hemen ateratzen dian putu hauek, ez? Direla, ba, bueno, ba, guk txakur bat edukitzea erabakitzen dugunean, ba, dazkagu bete behar batzuk eta ardura batzuk, ez? Eta horiek dira, ba, bueno, ba, osasunarekin zer ikusi dakatenak, ez? Txakurra ondo zein dut eukitzea, bere bakuna guztikin, kakak, bueno, anak esan duena pixkat, ez? Kakak egiten ditunean, ba, bueno, jasotzia, ez? Eta ere, bueno, askotan konturatzen ez gehiana da, txakurra dakagunean asko emaite dugu, baina bueno, kalean ere badaude beste pertsona batzuk, ba, txakurrak ba, berdurra dakatenak edo gustatzen zaizkionak, eta hori ere respetatu egin behar dela. Kooperazioaren baitan eta lanbidek diruz lagunduta abierazten dugu kontzientziazio kanpaina bat txakurren jabeentzat bideratuta dagoena. Azkenean bizikidetzan eta sustatzeko txakurren jabeak jasotzeko txakurrak eta egiten dituzte pixak eta bat, badira zenbait jabeek oso ondo egiten dutenek, ez da? Baina beste batzuk batik behar dutela nola baitere kontzientziazio hori sortzen dutena bere txakurren zaintzan jaso eta egin behar dutena. Beraz, gaur hasiko dugu esan dudan bezala, helburua hori da kontzientziazio hori egitea eta hemen ikusten dugunez, bueno, ba, baita ere kontzientziazio horretan udaltzaina ere zeresan handia dauka kanpaina horretan parte hartzeko, baita ere Maider dugu kontzientziazio horren eta informazioa banatu eta jaso ingo duen pertsona auzo egongo dana hiru asten eta ingurumen teknikaria ere bai departamentu sailatik ere nolabait ere bueno, ba, osotasunean kanpaina hau egiten dugu. Esan, bueno, gauza gutxi, hori auzo ezberdinetara joango direla, Maiderrek esplikatuko digu nola informazioa eta baita ere jaso, txakur jabeen informazioa edo behar jasotzea ere nahi dugu, batez ere gero ondoren ordenatza egun dagoen ordenatza egokitzeko egungo egoerara eta egungo beharretara.